eskola zen nintzen, 7 urteekin jo. Eta juten nintzen, hilean behinio, 2 biderro, tormenta zanien, bagizu zer, egolde txarra zanien, txajutzeko egolde txarra zola, eta eskola ordu juten nintzen. Eskolia, eta nek zaten dutzen nintzen, ni eskola bixarkun bihot, eskola esleik ekun, biherro da eskota, ondino 8 urteta. Baina nahu eskola juti nahi, mutilek jutezi zarrauek, ni baino. Baina mutilek eskola junbidabe, soldau junbidabe, eta eskribitzen ikesi bidabe, itxak arti itxiko. Osak, zuek neskak hosten, eta hosten noz ba, gero 20 urteaz. Haitxik esaten ba, 20 urteaz. Maestrak etorri ziren gure etxea, 2 maestra, esan ez nahi karrera bat emateko, atxetamena. Gogatzen naiz, atxan hola kontatatzen zion. Zertako behar du karrera baserriko neskatxeak? Hobedu asko ze josten ikasi eta beste alde batea prepatu. Mutilek danak, eskola jute ziren gau eskola esate zitzaien da. Mutilek, neska berriz ez. Neskak pentsatu guzuen, behin eskonduzkioz etxean gelitu bertzula eta zertako ikasi izango zuen. Eta gu ez gine juten neskak. Baina ez hori gure etxen bakarrik denetan, mutilek bakarrik jute ziren. Horregatik, kastiga utxuena legi ezan moduen orduen, Andrasko izeten zen. Eta ni biolan izango nintzen. Ez bai egize da gerotxu hau, erakusteko gauzak eta beti pentsetan zala mutilentzako, ez da? Neski ezala etxeko birrak itxeko, josten edo ikisi askero apur bat, edo, hori, janorduek egiten, eta garbitxasune edo egiten zana, bakotxa bere modure, horregaz pentsetan zen Andraskoentzako, nahiko ezala. Bizi modua igatea berzuela eta ikastea izango zen importantena, neska berriz eskonduta nola etxengalditze ginen, Neskak ez zuten ez dutxe egiten. Pentsaturez, Valladolidea jutea estudiatzea, pentsaturez, Osea, kulturik etzen baten. Eta zeitezun neskak, lanea, hor neskame. Denbora gutxoin ibiltzen ginen gu eskolan, gero lan nahin berra izaten zen da. Ni ebilen izan eskolan 12 urte arte. Eta gero azpeitira gunitzen, neskame, ume zaitzea, etxe batea, txampona irabaztea. Eta, zoze ikasine bat zendu, neskame hon barrazan. Ni Donostira junitzen. Hola, aberaz jende egin ondoan. Dontzela. Kozinera, dontzela eta aina. Umezan jaila. Nire, etxea garbitu eta holako gauzak eta gero maie zerbitu da, guante txurik eta sekuleko kofiak eta jantzi da mantalak eta... 9 urteaz, Krexeda junitzen. Krexeda bakizu zer dan? Batin eta bestin zerbitzen, orduan oso gutxi irabazten zuten neskak orduan. Zerbitzen hola, serian hilabetien oso gutxi irabazten zuten. Hernaniko emakume guztik denak fabrikan ibiltzen zian. Hemen gua, batzu neskame, bestian, baina hemendikan ere jute ginen, bai. Hemendikan ere jute ginen fabrika, bai. Ofizinetan lehenengo akordatzen ez, 3 o 4 bakarrik joate zela emakumeak ofizinetara. Da gero ja bai, gero ja hasi ziren ja, geixen izaten ja ofizinetan emakumeak. Fabrika hortara joate zen emakume asko lan etxera. Baina emakumeak eskontze zienian, geixenak, eskonduta segitzuan lan nahi lagatzezotzen. Orduan ezan lanian segitzeko gogo ondirik. Alargunak eta bai, biharrezkoak ziren, osake bihartasunak erugatez zituen. Baina bestela, eskontze zienian emakumeak lan nahi lagatzezotzen. Claro, umiak etortzen ziren segitzuan. Ez zan orduan etxean gelditzen zen emakumea.
Oan bezala lanea? Ez. Oan junbiara dakate, baina... Orduan, zenarran soldatak egin pasabia zen. Bai. Orduan, esposatu eta emakumea etxien gelditzen. Batzuk ite zuten kanpoa, baina gutxi nik uste. Orduan hori zeuan gizakumia zeukan, berak mantendu biazebala familizia. Da bestela geratzen zen pixkatxo bat. Orduan, dirue gizonezkoak izaten zuen. Emakumeak ezer zuen ni behazten, da gizona mende. Amuna beti hori izate zian, ai. Zea jubilazioa, emakumea jubilatzea, betiko begik izteitu nien, orduan txen. Garai baten hori izan, baina gain emakume behagi behazten du. Doain emakume eta nausi. Ni orduan gizonak izaten zien nausi,